Alarma estatua desagertu ondoren, pandemia desagertu ez den arren, badirudi mundu berri batean sartu garela, baina benetan betiko munduan gaude. Kontu berdinak gertatzen ari dira, Israelekoak bere mobidekin daude, jendea hiltzen, basikoki. Hemen Espainian betikoarekin gaude, politika kontuetan, eta bar, Pablo Iglesias aparte, ja bere ia moztu duela, eta beste gauza batzuetara dagoela, eta gu betikoan gaude, teknologiarekin ez jakinez zer gertatuko den gurekin. Borja, hemen hasieran egingo dizut galdera. Oraintxe bertan, gainera, zuzenean, erdi zuzenean, badakigu zer gertatuko den hurrengo denboraldian? Urrengo denboraldi bat egongo da? Hori da galdera. Eta izango dugu erantzuna? Bueno, bizitza oso motza da. Disfrutatu momentua eta ja ikusiko dugu zer gertatuko den urrengo hilabetetan. Gaur, 4. milenioan, sarean denboraldi berria. Misterio bat izango da. Baina ez da misterio bat izango, gaur egingo duguna. Ordu baten bueltan gutxi gora bora, teknologiari buruz hitz egingo dugu, azken saioetan egin dugun bezala, konkretuki azken 317 saioetan, horragoaz sarean zehar. Sarean zearen parte hartu nahi duzu? Gure berriak iruzkin du, Ekitaldi bat kontatu? gure hankasartzeak kritikatu, Erantzuna positiboa bada, bidali ezazu email bat. info@sareanzehar.eus. gure WhatsAppa 688-688-00 da. Telegram ere daukagu, 688-688-00 Gure Twitter eta Facebookeko profiletan idatzi dezakezu ere. Eta ez ahaztu gure asteko agenda. Informazio guztia sareanzehar.eus webgunean. Zuen mezuak itxaroten ari ditugu. Bai? Bai. Borja, etorkizunari buruz hitz egiten, oraintxe bertan konturatu naiz, justu orain entzun dugun jingle horretan, esaten zuela, eta esaztu gure asteko agenda. Duela bi urte ez, urte bat eta piku ez daukagula ekitaldirik, orokorrean. Bai, bueno. Bueno, egia da, azken egunetan, uste dut, asteburu honetan, Gipuzkoan konter, Araban konter ospatu dela, baina online izan dela, eta gure ekitaldien zerrendan ez dela sartu egia esan da. Bai, guretza encounterrak online izatea, lehenengo aldian pizkat grase esan zuen, Gipuzkoan konter horrekin etxan geratu edizion eta nahi dozun guzia, baina hortaz aparte ja, nekatu egin garela esan daiteke, baina eske ja nekatu ginen lehenengo momentuan jadanik, orduan ja hortaz aparte guztiz deskonexioa egin dugu, ez? Eske ja, egonda 2 hilabete gutxi gora bera etxean, asko nekatu ginen, eta guztaian heldu zenean Euskal Encounterra, en fin. Encounterri buruzko kasuan hitz egin da gainera, nire irudia da gero eta ekitaldi prefabrikatuagoak direla. Hau da, mesedez inorez haserretzea nire iritziarekin, baina kasu da, lehene Gipuzkoan konter eta Araban konter bat mamian gauza berdina ziren, baina ekitaldi ezberdinak ziren batetik non ospatzen zirelako, eta bestetik ekitaldi bakoitzean gauza ezberdinak agertzen zirelako eta bar. Encounter TV formatura aldatu direnean,
azkenian, bai, telebistako edo telebista horrelako plato batean daude, eta plato hori egon daiteke hemen, Arabako teknologia parkean, edo Madrilen. Eta ez duzu niretzat diferentzia oso ikusiko. erraza ba, alderakutu dezakegu kontzertu batekin. Hau da, zu kontzertu batera juten bazara zuretzako esperientzia bat da. Eta bai, entzuten duzu musika nahi duzun guztia, agian ikusten duzu hor 20 metrotara zure artista favoritoak, baina bizitzen duzu, momentu hori zure burmuinan hor geratzen da bizi egin duzula. Eta kontzertu berdina ikusten baduzu gero telebistan, edo YouTubeen, edo Twitchen, edo nahi desun lekuotan, Bai. ez da berdina. Zuretzat ez da esperientzia bat, beste edozein bideo bat bezala, edo Eduki bat da. beste edozein, bai, eduki bat da, esperientzia bat, eduki bat bihurtzen duzu. Eta ni, ez naiz kritiko izango, ulertzen diet, zeren beraiet zer nahi dute. Logikoki, ekitaldi hau ez ahaztea, beren espiritua nahi baduzu hor mantentzea posible den momentuan imaginatzen dut bueltatuko garelako horrelako lekuetara, espero dugu horrela izatea. Baina zu, ze gogoratzen duzu normalean Araben konter esaten duzunean, Gipuzkoan konter esaten duzunean, edo Euskalen konter esaten duzunean. Badakizu ze gogoratzen du ni? A ber. Euskalen konterrean adidez esaten dugunean, gogoratzen nuen Party Night Fran Blancorekin, Bai. esperientzia bat zela, edo podcast hor lekuak egiterakoan, edo eztabaida liga egiterakoan, edo Gipuzkoan konterrean ze gogoratzen duzu Larrearen Katerina. Hori da. Eta hori ezin da replika egin. Badakizu- Eta Araban konterran zer gogoratzen duzu? Hotza. Bai. Gainera, hori Eta esaten... pelimanta elkarrizketak Bai. egitea. Hori esaten ni, joan, azkenean, Araban konterrean, hiru edizioz, hiru urtez kexatu ginen, hotz asko egiten zuelako eta bat, baina hori azkenean izugarrizko esperientzia izan zen. Bai. Orduan, claro, azkenean parti batera joaterakoan hori espero duzu, ez? Edo hori dago zure burmuinan esatea, zerbait egingo dut Eta iskanbilaren arazoa, iradieraren, ezin Claro. genuela hor egon amarrak pasauta. Hori gogoratzen duzu, ze ordenagailuarekin zer egin zenun, ez duzu gogoratzen. Ni ez du gogoratzen, ez dakiz jokatu nituen, edo non interneten sartu nintzen, edo zein deskarga, edo pelikula, edo partekatu nituen horra dizkiekin. Ez du gogoratzen. Claro. Eta ez zait importa. Ni uste dut... Edo kanpaina dendan hor lo egiterakoan, ze hotza egiten zuen hor kanpoan. Ni uste dut... bueno, duela gutxi azken Araban konterrean Euskalen konterrekoa antolatzaile batekin hitz egin nuen, eta komentatzen zidan, zu Araban konterrean parte hartuko duzu eta bar, eta esan nion, benetan ez dut parte hartuko, ez aidako interesatzen, eta azkenean ez nuen mezu negatiboa bota nahi, eta kasu honetan ez da, baina, claro, gauza da, bai, aleginak egiten ari dituztela, encounter formatua mantentzen, baina encounter TV hau, bueno, encounterrak eta partiak normal bueltatzen direnean, ni hor egongo naiz, lehena, bueno, non dago, nire akreditazioa. Baita ere esan behar da hori gure esperientzia bat dela, beste norbait, agian gustatuko zaie horrelako gutxienez esperientzia mantentzea online formatuan, bideojokoa jolasten, horrelako internet konexioarekin, eta horrek, zerbaitek egiten die. Niri ez, baina, respetua eta noski pertsona horiek beren saiakera da partia mantentzea. Claro. Eta hori, baita ere, eskertzekoa da. Bai. Bueno, ekitaldiak suposatzen dut voltatuko direla, gobernuaren, estatuaren aurreikuspenak jarraitzen badira, orain bezala, esan zuten gutxi gora bera aste honetarako, duela ja hilabete batzuk esan zuten aste honetarako gutxi gora bera
biztanleen 10% txertatua egongo zela, eta egia da, 10% txertatua dago bi dosiekin. Bueno, pauta osoarekin, esan behar dugu, hemendik aurrera txerto guztiak ez dauzkatelako dosi berdinak, eta gobernuaren aurreikuspenak betetzen badira, ziurrenik urrengo urtean, hau da, 2008an, Euskal Encounter normal bat izango dugu, ziurrenik. Baina, bueno, de momento itxaron behar dugu. Puntu eta parte bat eginez, beste gauza bat esan nahi dut. Ja, ikusten denboraldi hau bukatzen ari dela, eta urrengo denboraldia negoziatzeko nik baldintza bat jarri nahi dut. Ze behar duzu, soldata bikoiztuko dizu. Soldata utzi, ez zait importa, inoiz ez zait importa. Ez que zer bikoitza... Bai, hori betiko txantxa da. Vale, atalak ja, ekitaldien atala ez naiz jarriko bueltatzeko, bideojokoen atala ez dakit nola montatzen duzu gaizkarekin etotzen denala ez, baina pausa musikala, zergatik utzi dugu pausa musikala bertan bera? Copyright etorri da. Dena jarraian egiten dugulako, eta begarren YouTubeen edo Twitchen emititzeko depende zer jarri nahi duzun. Kendu eta jarri bakarri podcast formatuan. Hau da, programa jartzen dugu normala, eta gero ez dakit, sartu eta bakarrik abesti bada. Horrek esan nahi du edizioa egin behar dudala, eta ez dut edizioa egin nahi. Batez ere bideo edizioa askoz kostutsuago dela. Bueno, ez bideoarekin ez, baina audioarekin bakarrik, esaten du podcast formatuan. Ez egin YouTubeen edo Twitchen, baina podcast azkenean igotzen duzunean podcast formatura, zare esazu justu hor satitxo hori. Zergatik esaten dut? Zen eta, bueno, zuta biok badaukagu gure gustoak musikalak, eta hau ez da programa bat musikarekin hitz egiteko, baina hilabete honetan enteratu naiz zuta bi gustatzen zaigun musika talde nahiko on bat, eta direktoan nahiko on bat direla, banatu direla, separatu direla. Nortxuk? Esian. Esian banatu dira? Ostras. Zoritxarrez. Zeren pedazo grupo. Bai, baina... Gutxienez nire iritzia da, eta uste dut iritzi berdina partekatzen duzula nirekin. Orduan, gutxienez omenaldi bat egiteko, ez dakit, uste dut ez dakit zenbat abesti erabili izan ditugun pausa musikatean esien taldearena, baina bueno, hor usten dut. Agian bakarrik denboraldiaren bukaera, baina bueno... Bueno, begiratuko dut ea YouTubeen nola moldatzen den copyrightaren gauza, batez ere ez gertatzeko uste dut zen Euskalteleko sintoniarekin bezala, Kamonailin mosten zutea behin eta berriz, orduan. Claro, hori arazotxo bat da gure. Nik esaten du, YouTube eta Twitch, vale, kendu hortik, baina podcast formatuan, audio bakarra, sartu. Bueno, pentsatuko dut, zure eskaera, pentsatuko dut. Baina, bueno, hori da nahi duzun guztia? Bai. Ez duzu zer gehiago behar? Soldatarena ja, zertarako... Baina, bueno... Ez dut gehiagorik nahi. Ez duzu gehiagorik nahi. Vale, ondo, konponduta, ikusiko dugu. Teknologiari buruzko berrietara sartuz, lehenengo berria, hemen daukaguna ez da oso teknologikoa, baina bai, kuriosa dela, nola interneteko dendetan funtzionatzen dituzten gauza batzuk. Oso erosoa eta oso polita da Amazonen berrikuspenak ikustea eta bar, eta erostea baita ere oso da, eta horrengo gunean daukazu eta gauza horiek, baina amigo, ikusten ditugun berrikuspen guztiak, iruzkin guztiak Amazonen ez dira benetazkoak, eta aste honetan harrapatu dituzte, jende gutxi, 200.000 erabiltzaile iruzkin faltsuak kakotxen artean egiten. Ni berria kontatu baino zergatik esaten duzuz dela teknologikoa.
Hau da, Amazon, internet, erosketak, denda elektroniko batean, eta erreseina ustea, eta datuak ja filtratu dira baita ere interneten bidez. Bai, baina kontua da, Amazon ez da teknologia. Bai, teknologia da, bai, baina kontua da, hau gerta daiteke beste eremu batzutan ere. Nola saltzen dudan. Nik ez duk ikusten pertsonak, ez dakit, eroskiren atean esanez erreseina hon bat jarri hor pizarran eta emango dizut doainik ez dakit, esneko tetrabrik bat. Bueno, baina bai gertatu da betidanik influenzia edo bai, batez ere influenzia euskaten pertsonei kasetariei batez ere, baina beste ere, oparitzea produktu batzuk. Vale, bueno. Hor, hildo horrekin jarraituta, sistema hau, ez dut esango estafa, baina sistema hau, ez da berria eta ez da teknologikoa izan behar. Eta eren medikuekin promozionatzen ziren produktu farmazeutikoa, baina, bueno, hori eskala nahiko txikian... Bueno, nahiko txikian edo nahiko ardian. 200.000 ja... Claro, kontua da, hau Txinan izan dela, orduan, Txinan izan da 1.000 milioi... Bueno, kontatuko ditu, ja... Biztanle dituztera, 200.000 dira asko. Eta berri guztia kontatuko du, Duela gutxi filtratu den datu base batek, Amazonen dagoen erreseina kopuru handia argitzen du, eunean benetakoa izan gabe, eta deskontuak edo produktuak doan lortzeko eginak. Datu baseak, 7 giga gora datu zituen, 200.000 erabiltze baino gehiago, eta 13 milioi erregistro hornitzaile eta erabiltzaileen arteko mezuekin. Hau da, ez da txantxa bat, baizik eta 200.000 erabiltzaile eta 13 milioi erregistro edo mezu, esan dezake. Bai. Hau da, gezurrezko zaupiden eskema hau planifikatuta dago, dendek bere produktuan aipamen positiboak edo bost izarra jarri lortu eta horrela beste erosle batzuen konfiantza lortuko dutela pentsatzen dute. Ordainetan, aipamen faltsuak itzulketa edo deskontuekin usten zituztenak, saritzen zituzten. Hau da, prozesua da, kaixo, ni kontsumitzaile random edonor bat naiz, baina nik bidaliko dizut produktua, zuk jarri como que lo has comprado erosketa egiten dituzu eta beraiek dirua bueltatzen dizute zuk produktuari erreseina jarri eta gero. Ez da guztiz horrela. Hori metodo bat izan daiteke. Normalean, hau komentatu dituzten datuen artean badaude baita ere Telegram eta WhatsAppeko zenbakiak. Zergatik daude zenbaki horiek kontu hau normalean antoratzen direlako kanal Telegram bitartez. Telegram edo WhatsApp bitartez. Honetan... Publikoki ez ziren anuntziatzen, hori logikoa da. Bueno, batzuk bai, oso tontunak direla, baina bueno. Kanal hauetan jartzen dute produktu batzuk, eta zu, erosle bezala, aukeratu dezakezu ze produktu nahi duzun, saltzaileak onartu behar dizu zure profila, behar ikusten du zenbat reseina benetazkoak dituzun. Ez duzula inventatu momentu horretan profil hori. Hori da. Onartzen dizu tratuak, akotxen artean, eta zu produktua erosten duzu, zure diruarekin, heltzen denean, iruzkina jartzen duzu, eta iruzkin hori argitaratzen denean Amazonen, esteka bidaltzen diozu saltzaileari. Saltzaileak ikusten du reseina hori hor publikatu dela, eta dirua ematen dizu normalean PayPal bitartez. Orduan, claro, hemen filtratu diren datuen artean zeuden PayPaleko akontuak, eta e-mailak, telefono zenbakiak, eta bueno, gero hainbat eta hainbat mezu komentatu dituzun 13 milioi mezu tratu hauek egiteko. Bueno, gaz hauek, prozesu hau Amazonek badaki. Hau da, Amazon ez da hemen, esaten dugu biktima bai, baina ez dakien biktima bat, edo. Prozesu Amazonek badaki eta gainera noiz behinka review hauek kentzen dituzte. Ikusten dutenean beti bostizar jartzen dituzula eta gainera beti mota konkretuko
produktu mezu- batzutan bai. eta bar, kentzen dute Bai. review hori eta jazta. Amazonen arabera, ikertzaile talde bat eta machine learning tresna batzuk dituzte, eta hoiek batera astero 10 milioi erreseina baino gehiago azter ditzakete euren politika betetzen ez dutenak detektatzeko. Hau da, ez da izan ustekabean harrapatu zaien gauza bat, baizik eta konkretuki filtrazio honekin ezagutza publikora atera den informazio bat. Baina baita ere ondoriok izan dituena. Baieztapen ofizialik ez badago ere, saltzaile batzuk desgaitu dituzte, duela gutxi Amazonen dendan. Hoien artean Aukei bezalako marka ezagunak nabarmentzen dira. Aukei edo Auki, ez dakit nola... Auki doki. Yeah. Auki, azken urteotan mugikorretarako produktuz eta beste gailu batzuz osatutako izen bat eraiki duen osagarri marka bat da. Produktu horik batez ere Amazonen saltzen dira, denda fizikoan edo Aukiko dendetan baino gehiago da. Amazon zen bere distribuzio plataforma nagusiena, eta hortik kanpora juterakoan, dakigu kausa efektu bat izan dena kasu ondan, baina dirudienez, bai. Gainera, Auki egiten... Ikusten ari uste dut produktu batek, hau ez da, Auki? Bai, justo. hemen Ez dakit, bideoa justu agertzen ari den, baina... Erakutsi dezaket kamera batera, lehenengo kamerara. Hau Auki markakoa da, hori ikusten da. Amazonen saldutakoa. Amazonen erositakoa, eta gainera, Auki egiten zuen produktu oso onak, baina gama erdikoak. Hau da, gama erdikoa baino txinatarra. Bai, daukagu txantxa hori batzutan. Badago gama handia, gama erdia, txinatar gama erdia, eta ja gama txikia. Gama gorena, gama erdia, gama txikia, gama gorena txina, gama erdia txina. Bueno, Oki benetan egiten zuen produktu nahiko honek, baino oso merkeak, orduan, esaten dut egiten zuen, eta jarraituko duten edo ez, suposatzen dut jarraituko dutera Amazonekin traturen bat egin dutera, eta porrotera ez dira jun, ez? Izango dute, hor, ni gutxienez, gainera, sartzen ari naiz, Auki Official Store, auki.com, eta hor dago... Hor jarraitzen dute. Hor jarraitzen dute. Uste dut enpresa berak 3 edo 4 marka ezberdinak zituela, eta... Bueno, azkenean, txinatarrek ez dute arazorik izango, hemendik aurrera... Osea, aurrera edateko, hori ez da arazo izango. Baina, egia da, kontu hauetan harrapatu dituztela, eta gehiago da gertatzen dira, Espainian gertatzen da, egunero, ez ditut zenbakiak izango, baina, en fin, proportzioa hartu. Txinan 1.000 milioi pertsona daude, eta kasunetan 200.000 pertsona hartu badituzte, imagina Espainian zenbat pertsona dauden horrelakoak egiten. 100 aldiz gutxiago. 100 aldiz gutxiago. Hori da proportzioa, ez? Bai, hemen gutxo gora, bera. 45 milioi eta Txinan 1.000 milioi. Gutxo gora, bera. Hori da... momentu honetan eskuartean daukaten kontua Amazonen. Zaiago daukagu gaurko? Europa daukagu? Bai, hainbat Europar Batasunaren berri daukagu. Hainbat Europa dauzkagu. Hainbat Europa dauzkagu. Europa zure bihotzean dago ere. Hala, goazen. Europar Batasunaren berria. Sarean zehar. Hainbat Europa dauzkagunez, Europar Batasunaren berri bat baino gehiago egingo dugu, eta lehenengo honetan ez dugu Amazon alde batera utziko baita ere protagonista izan delako Europar Batasunaren kontuekin.
Bai, gure famatua Margaret Bestcher bazirudien dena aldean zuela 2017ko urrian. Hau historia horrela hasten da. 2017ko urrian iragarri zuen Amazonek 250 milioi euro ordaindu behar zizkiola Europar Batasunari atzeratutako zerga gisa. Halere, Amazonek Europako gorteetako apelazioa irabazi du eta ez du diru hori ordaindu beharko. Alderantziz, beste aurrekari bat du, APLek 2008ko ustailean irabazi zuen beste apelazio bat, Irlandan atzeratutako zergetan 13.000 milioi euro inguru ordaintzea ekidin zuena. Kasu hartan APLeri Irlandaren estatu laguntzak aprobetxatzea leporatzen zitzaion, baina Amazonen aurkako epaiketan Luxemburgon oinarritutako kanpainia bat erabiltzagatik salatu zuten. Orduan, Irlanda, Luxemburgo, dakegu hor non daude zergak eta laguntzak, 2006-tik 2014 Amazonek royalty esanguratsu batzuk ordaindu zizkion enpresa horri, Amazon Europe Holding Technologies SAS izenekoa, eta horrekin bere diru sarrerak eta mozkin operatiboak murriztea lortu zuten. Hori, esan dugun bezala, 2017ak atera zen komisario Margaret Bestcherrek esateko hori ilegala zela, eta Amazon esan zuen, ez, eta Europako gortera eramango zaitut. Eta Europako auzitegi gorenak esan du ez dela ilegala. Bueno, oso ondo. Aurrezkiak bereientzako. Bai, hori dago. Beste kontu bat ordun Europari buruz, Europa batzutan abisuak botatzen ditu, beste batzutan salaketak, baina kasu honetan abisua bota du, eta esan du, agian zuntza pizka bat azkarrago bota beharko zenutela, hau da, jende asko dago abiadura txikiko internetarekin, mesedez, Espainia, ponte las pilas. Bai, konkretuki izan da komunikazio elektronikoen Europako arautzaileen erakundea, ingelesez esan da BEREC. Hau da, MKKN guztiak... Ez dela MKKN, Merkatu eta Lehiaren batzorde uste dut zela, MLBN. CNMC guztiak biltzen dituen erakundea, ez? Erakunde hau 2009an sortu zen Europar Batasuneko erakundei komunikazio elektronikoen saretarako barne merkatuaren garapenari buruzko aholkularitza emateko. Eta, zenbait pintzelada eman ditu estatu kideetan zuntz optikoaren edapenaren orainari eta etorkizunari buruz. Azken datu ofizialaren arabera, lehen aldiz Europako herrialdeen eureko 50 FTTH edo etxerako zuntz optikoa duten kabledun etxearen 50 dituzte. Hau da, ez dago gaizki. Horregatik, Europar Batasunak ziurtatu behar du edapen prozesu hori bizkortu egingo dela datozen urteetan atzean ez geratzeko eta aukera ekonomikoak sortzeko. Kalkulen arabera 2,4 milioi enplegu berri sordetzake, karbono isuriak murriztu eta milioi askoko irabaziak batez ere pandemia gertatu den ostean eta ikusi dugun non eta zein importantea den azpiegitura importanteak izatea hor interneteko konexioi buruz. Orduan, interbentzio honetan, erakundeen zeok hitz egin du, Europa arau esparru bat hartzen ari dela, hori guztia posible izan dadin, gainera, badaki sektoreak neurri berriak eskatzen dituela kostuak murrizteko, ekonomikoak, burokratikoak, eta edapenarekin zerikusiaik dutenak. Azkenik gogorazi du, FTTH azkar edatzea, funtsezkoa izango dela, 5G baita ere, azkar edatzeko teknologia honek zuntz optikoa behar du urrunago iristeko eta abiadura edo latentzia mailan bere potentziatik handiena eskaintzeko. Hori nik ez nekien, 5G eta FTTH zuntza zerikusiak zeukala? FTTH zuntza konkretuki ez, baina egia da zuntza edatu behar dela modu batean edo bestean, alcance 5G antenak izateko leku batzutan. Ironikoa dirudi, baina interneta gaur egun airetik bidaltzen da. Leku batzutan estaldura izateko antena batetik bestera jartzen dira enlace zuzenak, baina, klaro, enlace horiek baita ere kapasitate konkretu bat daukate, orduan leku askotan 5Gko emisore bat jartzeko behar izango dute zuntza eramatea horra airetik bidaltzea baino. Hori
izango da, bueno, egin beharko dutena operagailuek, baina badakigu diru askatuko dutela, eta diru askatu arren ere, kasu askotan ez dutela zuntza jarriko leku batzutan, ez da, Borja? Espero dut baietz, laster, mesedes. Espero dut. Bueno, ni baita ere, espero dut lehenik eta behin WhatsApp eta Facebook eta Instagram gure mundutik ezabatzea, baina momentuz daukaguna da Facebook ezin duela partekatu datuak WhatsAppekin. Hau da, banatuta mantendu behar dira Europan. Jadanik jakin beharko genuke, gutxienez WhatsApp erabiltzen badugu, zuagian inigo ez, baina besteok WhatsAppen baldintza berriek benetako salaparta sortu dutela WhatsApparen pribautasunaren inguruan, izan ere aplikazioak erabiltzailei kalte egiten dieten bi aldaketa dakartza. Aplikazioaren baldintza berrien laburpenean, bi aldaketa nagusi da enpresek nola kudeatzen dituzte txatak, Facebookeko tresnak erabiliz, eta informazio osoagoa eskaintzea WhatsAppek nola funtzionatzen duen, datuak nola prozesatzen diren eta erabiltzaileen kontuak nola mantentzen diren. Hain zuzen ere, Hamburgoko datua babesteko agintaritzak, datua babesteko eta informazio eskatasunarako, politika berria saiesteko premiazko prozedura bat ireki du, hori gauza hauek ez gertatzeko. Eta hor dagoen pertsona, deitzen dela Johannes Kaspar, Facebookeko ikerketaren arduraduna izan da Alemanian, eta WhatsAppen baldintza berriak 3 hilabetez blokeatzeko ahalmena dutela esan du. Gainera, Europar Batasunak erabakia Europa mailan aplika desan saiatuko da. Datua babesteko Europa batzordearen bidez. Foro hori, Europar Batasuneko 27 estatu kideetako datuak babesteko talde arautzaileek osatuko dute. Orduan, iniziatiba hau Alemania nola hasi denez, saiatuko dira beste herrialdetara heltzeko. Bueno, zer gertatuko da orokorrean? Ez que batean etorri zaite galdera, zer gertatuko da orokorrean WhatsApperi esaten badiogu esetz gera zaite zure etxean eta esaten badiogu esetz baldintza berriei? Hori kontatzeko uste dut beste berri bat behar dugula. Kontatuko du beste berri horrekin. Bueno, lehenik, noiz hasi den hori guztia uste dut, urtearen hasieran, otsailean jakin genuela lehenengo momentuan, eta batez ere dena kudeatu behar zen 7-8 egunetan, eta WhatsAppek aurrera pausu bat eman zuen eta esan zuen, itxengo dugu. Maiatzaren 15 arte ez dugu ezer egingo, eta maiatzaren 15 ez baduzu onartzen gure baldintza berriak, hor bai, WhatsApp ez du funtzionatuko. Baina WhatsAppek berri bere atzera egin du erabilera termino berriak onartzen ez dituzten erabiltzaileei kontua bertan bera usteko erabakian. Baina pizgarri oso gaiztoak sortu ditu jendea konbentzitzeko. Demagun, termino eta baldintza berriak aplikatzen dizkioten WhatsAppeko erabiltze batek ez dituela onartu aplikazioan. Hala bada, aplikazioak aldian oroigarriak bidaliko dizkizu. Hori lehenengoa. Hau da, gure aplikazioa badugu eta sartzerako bakoitzean mezu bat jarriko da. Jarriko dizu mezu bat esan ez, onartu. Eta zer, eta orain. Bai. Eldu gara. Bai, horrelako zerbait, Bai, onartzen duzu baldintzak. Vale. Bueno. Ok. Vale, erabiltzeak onartzen ez badu, ez da txaten zerrendara sartuko, baina jakinarazpenen bidez sartu ahal izango da. Hau da, zerbait bidaltzen badizute, sartzen zara. Baina ez badizute zer bidaltzen, ez zara sartzen. Nik egiten du dara, ez badidaten zer bidaltzen, ez da sartzen WhatsAppera. Bueno, termino berriak onartu gabe jarraitzen badu, aplikaziotik bideo deiak eta ahots deiak jasotzeko eta egiteko aukera murriztuko du enpresak. Ezin izango ditu egin ez da erantzun ere. Vale, oso ondo. Eta iritsiko da puntu bat, ez dakigu noiz, baina non aplikazioak ez dute usten mezuak bidaltzen edo jasotzen. Eta beraz, faktorea izango litzateke konturik ez izatea. Hori bai, txatak eta datuak esportatu eta beste aplikazio batzuetara eraman ditzakegu beti. Epe horiek
asteak izango dira, baina erabiltzaile guztiei ez zaie aldi berean agertuko. Gogoratuko du gauza bat, uste ja kontatu genuen pasaden, ez dakit zein programan. Telegram ja badauka funtzio bat, non zu esportatu alduzu chat guztia, WhatsAppen chat guztia, eta bakarrik uste dut, 2 toke eman behar dituzlan ila frogatu dut, Bai. zure chat mugitzeko Telegramera. Oda, badaukazu pertsona bat edo kontaktu batek ez duzuela inoiz erabili Telegram hitz egiteko, ez keskatu. Zure chat, pin, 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 eta ja Telegram daukazu historial guztia. Ze ondo. Ba, nik uste dut... 3 segundutan, ez du gehiago maten. Nik uste dut, noizbait, berdin funtzionatzen du Android eta iOS-en, edo... Ni frogatu dut Androiden. Agian frogatu dezakezu iOS-ean eta eman zure esperientzia. A ber, zuzenean frogatuko dut. Zuzenean frogatuko duzu. Interesatzen. Nor izango da zure kobaia? Ni mismo. Zurekin hitz egiten duzu WhatsAppen? Ez, hotxa, erabiltzaile egin behar da? Bai, uste dut, baiet, ez du goratzen. Sartzen zara, a ber, nola, egingo... Zuzenezko tutoriala, sarean zehare. Non utzi dut nire mugikorra ez dakit. Normalean... Utsi ja, ez dugula. Ni gogoratzen dut, txataren barruan zaudenean, 3 puntutxoak ematen diozu, hor gehiago, dagoela hor menu horren parte basuan. WhatsAppen bai, chat batean sartu. WhatsAppeko chat batean. Bai, sartzen zara chat batean. Androiden hor dago, eskerraldeko, eskumarako goialde partean, 3 botoitxoak, eta 3 botoiekin... A ber, hemen iOS-en izenean sakatzen duzu, eta badago aukera bat dela txata esportatu. Hori da, txata esportatu. Adjuntar archivos, Bai. Hemen geratzen da esportando chat, Bai. Esportatzen du, eta orain eskatzen dit nora bidali. Eta hor jartzen duzu Telegram, eta hor jartzen duzu noren txata izango da Telegramen. Eta hor aukeratzen duzu zure kontaktu berbera. A ber, pertsona hau ez dauka Telegram. Ba, bueno, Telegram badauka, hori egin alko duzu. Ba ez dakit norekin egin. Eta horrela, froga egin nahi duzunarekin. Baina horrela lortu alduzu zure konversazioa jarraitzea momentu batetik bestera. 3 segundo ematen du. Botoi hori sakatu, bigarrena sakatu, zure chat berri aukeratu, eta hor konversazio guztia, pum, sartzen da. Eta horrela jarraitu dezakezu. Exportar chat, bakarrik esteka bat zeukan, orduan hemen ematen diot. Beitu ez entusiasmo jartzen dio. Importar, ¿quieres importar mensajes? Oso, no? Bai, eta importazioa egiten du, animazio oso kutxunarekin. Eta orain, banoa, kontaktu honetara, zer jarri du. Vale, eta azken mezuetan jartzen dizu... Exportado de WhatsApp. Importado de WhatsApp. No sé qué. Bai. Ya, bueno, claro, azkenengoak. Lehenik pertsona horrekin hitz egin baduzu, jakin azkenengoak jarriko duela. Bai. Osea, ez du nahazten denbora zerrendan. Bueno, ez da historia guztia botatxea Telegramen hor pun, baizik eta kontaktuz. Bueno, interesgarria bai. Berri askarretara joan baino lehen, bi berri gehiago komentatuko ditugu ez hain askarrak. Lehenengoa izango da Republika Mobil ekainean batuko dela simiorekin. Bai, datorren hilean izango da, zehazki ekainaren 11an, baina operagailu mugikor virtual hau dagoeneko jakinarazi die erabiltzaileei nola egingo den prozesua eta zer abantaila ekarriko dituen aldaketak. Gainera webgune personalizatua sortu du zalantzak argitzeko. Eta egia esan, erabiltzaileak ez du ezer egin behar. Migrazio automatikoki egingo baita, aldaketa egin ondoren bezeroek mezu elektroniko
elektroniko bat eta SMS bat jasoko dituzte ongitorria emateko eta arlo pertsonalerako sarbidegako berriak eta simioapa nola lortu adierazteko. Bertan, bere lerroen setasunak ikusi ahal izango dituzte eta haiekin letutako guztiak kudeatu. SIM txartelak eta routerrak berdinak izaten jarraituko dute, ez dira aldatu behar. Sí. Horrela da, niri konkretuki esan didate nire 3-4 linien artean, uste dut euskadala 0 tarifarekin, hau da, zenbakia mantendu nahi dut, baina ez dut kontsumoa egiten. Eta bata daukat 5 euroko tarifa batekin gigabat gehiago eta 100 minutu gehiago emango didatela. Orduan, oso ondo. Beste parte batetik, 0,7 Telegram eta WhatsAppen daukagu jadanik. Bai, doako zenbaki hori 2008ko otsailean kaleratu zen, zibersekurtasunari, pribautasunari, konfiantza digitalari, erabilera seguruari eta internet eta teknologiaren arduradunei buruzko zalantzak argitzeko helburuarekin. Zenbakiak arreta eskaintzen die enpresei, herritarrei, gurasoei, adingabei eta hezitzaileei. Hala ere, erraz jartzen badute ere, erabiltzaile askok nahiago dute idatziz egin konsultak. Hori dela eta, Zibersekurtasun Institutu Nazionalak INCIBE gazteleraz komunikazio modu berria jarri nahi ditu martxan eta WhatsAppeko eta Telegrameko chat kanal bidez egingo du goizeko 9:00 gaueko 9:00 arte. Hau da, egunero elgabilgarri dauden 12 ordu horietan zerbitzuak irisgarritasun prestazioak eskainiko dizkie komunikazio zailtasunak dituzten herritarrei, ala nola, entzumen arazoak dituztenak, eta telefono deia erabili ezin dutenentzat. Hori INCIBek martxan jarri duen ekimena bere 0,7 zenbakiaren bitartez, ekimen interesgarria, zibersegurtasuna sustatzeko. Eta hau esan da, ez dakit nola egingo dudan, txolopostio tekniko bat daukadala, hemen, baina saiatuko gara berri askarrak egiten. Berri askarrak, sarean zehar. Eta berri askarren artean, lehenengoa futbolari buruz, Premier Ligari buruz. Bai, algoritmo batek egin aldezak talde batek futbolean hobeto jokatzea eta emaitza hobeak lortzea, Ingalaterrako Premier Liguen baietz uste dute, eta hor talde handienetako batzuk lanean hasi dira, konkretuki Liverpool bezalako taldeak DeepMind zerbitzua kontratatu dituzte adiben artifizialeko sistemak entrenatzaileari lagundu eta erabaki informatuak ahal izateko. Eta zu pentsatuko duzu inigo, zer erabaki mota? Izan ere, mota guztietakoak. Alboko batzuk egokiakoak izan daitezke aurkarien arabera jokatzeko. Eskema eta formazio batzuk arriskutsuagoak izan daiteke aurkaria jokatzeko duten moduen arabera min egiteko. Edo penaltiak nola botatzen duten, baita ere penalti txanda bat egiten baduzu, edo penalti bat bota behartu dituzu, nola botatzen duten baita batak edo bestea jakiteko. Hor, depende zelekuan zauden. Ikusi duten dugu ja, formula bat eta futbola batera doaztela, batean makinak importanteak ziren gidariak baino, eta kasu honetan futbolean jokalariak gidariak zeuden eta orain makinak ere sartu nahi dituzte. Beste berri bat. Bai, Volkswagen bere laugarren mailako ibilgailu autonomoen probak hasi ditu Europan mikrobus mitikoaren bertsio elektriko batekin. Hainbat atzerapenen ondoren, Volkswagenek autonomoen zerbitzuaren oinarria izango diren probak hasiko ditu uda honetan Alemanian. Horretarako, fabrikatzaile alemaniarra Argo alrekin aliatu da. Fordek finantziatutako konpainiarekin hain zuzen ere. Hasierako helburua 2022rako laugarren mailako ibilgailu autonomoak edukitzea zen, baina pandemiak eta autonomoen zailtasun teknikoak egukia atzeratzea eragin dute. Izan ere 2024-2025 da ja beren helburu nagusia. Lehenik eta behin esan behar dizuet, mikrobus berri honen diseinua eta horrekoa ez dela alderatzen eniungo ona kastainaz. Autoak dira, baina, dena den, espero dugu haiek, mikrobus hauek, haiek bere kontura ez astea adibidez gehiago kutsatzen edo horrelako zerbait. Eta azkenik...
Borja? Amerikako Estatu Batuak zerrenda beltzetik kendu du Xiaomi. Oh. Hilabetetako borroka legalaren ostean, Xiaomik Amerikako Estatu Batuak konbentzitutiko Txinako konpainia komunista militarra ez izatean. Joan den urtarrilean, kontatu genuen Amerikako Estatu Batuetako defentsa departamentuak bere zerrenda beltzean sartu zuen Xiaomi. Erabakia, epaile batek Xiaomiri apelazioaren ondoren arrazoia eman eta aste batzuen pasatuta gero, konfirmatu da. Xiaomi jarritako betoa arbitrarioa eta apetatzua zela argudiatu zuen auzitegiak. Zerrenda hau, non oraindik Huawei dago, hori kontatu genuen eta izen den mugimendu arrakastu etzuena, baina non Xiaomik berriz aske jarduteko aukera izango du. Zerbait deitu behar badit Amerikarro batik, espero dut inoiz ez izatea Txinako konpainia komunista militarra, porque si no mejillo. No mejillo vivo. Titulol. Konpondu behar nuen, saioaren lehenengo momentuan nazmaia pikutara joan denean konpondu behar nuen, baina bueno. En fin, hemen geratu da eta hemen dauzkagu eraso tekniko batzuk, baina ez da ezer gertatu, Borja. Guazen titulorera, zer daukazu gaur nire harridura sorpresa edo ez dakit barrea adibidez zorrarazteko? Bi aste eta programa bat pasatu behar izan da Inigo berriro ere Apple'i buruz hitz egiteko. Eta pasaren programan kontatu genuen Appleen produktu berriak aurkeztu zituztela eta batez ere beren produktu nagusiena edo izan dela AirTag berria. Berrogei euro AirTag bakoitza oso ondo oso polita. Hasi dira interneten frogak egiten. Redditeko erabiltzaile batek, Ziem izenekoak, ez du esperientzarik onena izan AirTagekin. Lehenik eta behin kostatu zitzaion bere iPhone 12 Pro delakoarekin lotzea, eta lotuta eduki zuenean kostatu zitzaion Bluetooth seinale arkitzea metro bat baino gehiago era. Sarritan bere iPhoneak AirTageko seinala ahulegia zela zioen ohartarazpen mezu bat erakusten zion, eta beste batzuetan konektatzea lortu zuen, baina zitzaion aplikazioak gezirik agertzen aurkitzeko. Bai. Eta frogarekin bukatzeko bere frustrazioaren ondorioz, Ziem bere AirTag izena 5 aldiz jo zuen bilaketa interfasean. Orduan ustekabeko zerbait gertatu zen. Appleren garatzaientzako menu sekretu bat agertu zen konpainiak ezabatzea ahestu zuena. 5 aldiz jo zuen AirTaga. Hartzen duzu zure iPhonearen pantailan, hor aplikazioan ez da ezer agertzen, eta agertu. Ui, bo. Vale, oza, 5 aldiz sakatu zion horra iPhonea. eta bapatean Kolpea eman zion, 5 kolpe, imaginatzen dut, ez oso fuerteak, baina, eta konturatu zen bere iPhonean pantalla berri bat agertu zela, garatzaile menu bat edo zirudiena. Hor, Apple funtzio hori ez zuelako kendu. Bueno, biletzeko funtzio horretan. Eta zer zeukan menu hori jakin dugu, zer agertzen zen hor. Bale, agertzen da horrelako modu sekretua, agertzen direla parametru jakin nahi baduzu, gailuaren posizioa eta orientazioa neurtzeaz gain aplikazioari interfazea doitzeko eta interfazearen kolorearekin lotutako hainbat balio aldatzeko aukera ematen du. Bi kontrol irristakor daude iPhonearen kameraren desfokuratzearekin eta distirarekin lotuta eta irudiaren bereizmena murritzea ahalbidetzen duen oihartzun modu bat. Bueno, dena den, ziurrenik Applekoak kenduko dute denbora kuriositatea bat da, hau da, ez da eser revoluzionario. Baina, bueno, kuriositate bezala, hor geratzen da. Irratsaio hau Creative Commons aitortu ez komertziala partekatu berdin 4.0 nazioarteko lizentziarekin banatzen da. Horrek esan nahi du gure edukiak nahi beste partekatu ditzazkezula. Informazio gehiago nahi baduzu josareanzehar.eus webgunera.
Borja, bukatzeko kontu bat kontatuko dugu ezin duguna garatu, batez ere oraintxe bertan gu grabatzen ari dugunean gertatzen ari delako, baina badirudi Twitch plataforma bertan bera geratu dela Espainian, webgunea bera ez, baina egia da ez direla streamak, ezin direla streamak ikusi, bideoak ezin direla ikusi, eta badirudi hau epaile baten, erresoluzio baten ondorio bat izaten ari dela. Hau da, zurrumurroak diote, claro, ez dut gehiagi komentatu nahi zurrumurroak direlaeko momentuz, baina zurrumurroak diote sententza bat egon dela, esanez, .tv domeinu batzuk blokeatu behar direla, eta .tv domeinu hoien artean dago Twitch plataformaren infrastrukturalen domeinu batzuk. Ba, beitu, kuriositaterekin jarraituz, badakizun noren domeinua da .tv, Norena. Tuvalu. Bai, da Oceaniako Bai. herrialde... Hau da, ez dauka zer ikusirik telebistarekin. Jendea erabiltzen du... bueno, Telebistakoa bezala, baina egia da herrialde txiki ez baten... dakizen bat milioi Asko. diru sarrera. Diru asko egin dute bere domeinoarekin por pura suerte, baina egia da, .tv ez da domeinu empresarial bat, baizik eta domeinu geografikoa bat da, Tuvalu Irlen domeinu, eta kasu honetan konkretuki nahiko kurioso den gauza bat. Ondorio hauek gertatzen ari dira. Bueno. En fin, ez dakigu nola bukatuko den, ziurrenik programa hau argitaratzen denean, ja bukatutzat bukatu agongo dela. Ziurrenik, bai. Bueno, kuriositate bezala, hori ikusten dugu nola epaiketen desizio batzuk gero ondorio arraroak dituztela, batzutan. En fin, Borja, onaino sarean zehar, hau, bi aste barru gehiago, bi aste barru hemen egongo zara ere teknologiari buruz hitz egiten berriekin eta bar. Horrela izango da, hori espero dut, orduan, entzule guztioi eta zuri inori baita ere, urrengo programar arte. Ba, esan doko, eskerrik asko eta urrengo programar arte, baita, Mikel Cambronari eskerrak eman behar diogut berrikuspena eta lan egon delako, eta... Zer esan dut, berrikuspen teknikoan egon delako, eta baita ere irratien eta ze atasko daukadan gaur, irratien ekoizpen eta teknikari taldei gure entzulei ere, sarean zehar.eus daukagula webunea daukagula ere gogoratu behar dizuegu, eta jazta, eta ja hau bukatuko dut, bi aste barru hobeto egingo dudalako irteera. Baina gaur, eskerrik asko eta hurrengo arte, agur.